30. ostiralez, Bunuzen. Asunak, 19. topaketa biologikoak izanen dira Lekornen, Garoan, irailaren 8 igandearekin. Egitarauan, merkatu biologikoa, main ingurua laborantza eta klimari buruz, infomainak, tailerak, erakuspenak, tokiko bio-baskaria, musika eta ostatua. Euskal Herria ez da galdua! Atxaldeon guzieri entzun ikusle guzieri, Kanaldudeko webgunean eta Kanaldude box webgunean beraz. Eta ongi etorri Urruñako trinket, iturbide trinketetik, badira hainitz trinket Urruñan. Eta egun iturbide trinketean gira, eta egunon ere zuri Eneko de Paredes. Bai, egunon. Elgarrekin izanen gira, beraz, somit bi horren entzat, hemen Urruñako trinkete untarik. Ba, hori da. Eta, usu ikusten da pilota eskuska Kanalduden, beren aldeuntan, beste espezialitate bat ikusiko da, gauza berezi bat, eta ez da berria egeran, beren sarea ez da usu ikusten, bai hartio Kanalduden. Eta, bai. Patuko dokuzu xeeki istantzian, eta aldeuntan beraz mintzatu gira sariaz, eta ikusiko ditugu bi pilota partida eguna hemen Urruñan, eta ikusten duzue jendeak txaloka ari dira, zenta dakizuen bezala Euskal Herrian bi gauza beti zuzen hasten direnak, edo bizpailu gauza, bai rugby partidak, bai meza, eta biztan dena ere pilota partidak. Beraz, zazpiak tianko dira hemen ere Urruñan, eta beraz, erikidea aurkezten pilotari horiek. Pilotari gaztiak ikusten dituzuen bezala, zenta xeekia ipatuz, ikusiko dugu turnada hau, txapelketa hau, zuzendua dela gazteri, eta beraz horiek hariko dira. Lehenik saria pixkat presentatzeko, ipatu honen bezala ez dela usu ikusten Kanalduden, eta beraz ez da egungo espezialitatea biztan dena. Piskat, zu hor behar sareko pilotaria zira ere, ezagutzen zu, bai? Espalidanik ari zira zu ere? Ba, kipidatik. Bai, hala. Eta Urruñan ere, sorazea ari zirizte, elkarte bat, elkarte hortan ari zirizte sarian ere, aspalite? Bai. Piskat presentatzen daukuzu behar Urruñako taldea eta sare... Egia ezan ez nahi zenengoa, niangeluko naiz. Urruñan ere ari dira sarean bezartako xapelketa hau hemen gertatzen da. Eta piskat aurkezteko xapelketa hau, piskat erraiten alkozu nola segirotan zer modutan pasatzen den xapelketa hau zendako antolatu izan den, zenta lehen aldia da uste dut gertatzen dela. Lehen aldia bai gaztentzat egiten dela, guretzat heldu mailakorentzat otsailan egin zen berria trinketean, eta horregatik txapelketa horretatik gintzen etorri zen ideia egiteko, eta ongi pasten dela momentuko egiten aldugu. Jazen duzu, adila zumeti labetea egin zuten haste bat barne berrian izan zen txapelketa noizbaitek antolatu zuela, eta ere azparneko taldea Urruñako aipatzen ginoen, noizbaiteko azparnekoa ere talde handi bat eta ospetsua sarean biztan dena. Hori xur, bai. Zenbait izar badira. Hala. Bai aita, bai semeak orain ere, diren gira, ostia, istantzian. Gero, ondoko partidan aipatuko guen ustez. Beraz, xapelketa hau erraiten zinin, gazteri zuzendua dena, lehen aldikotz, egiten dena. Beraz, zehadin dute motiko gazte horiek, ezagutzen dituzu? Ba, ongi ezagutzen ditut. UBLS haintzinean Luka Pereira ukain duzue, Pauekoa, eta Gibelean Steven Martin, eta Gorriz erramezakego bai. Gion Bekaz Gibelean, gurekin munduko txapeldun izan zena 2017an, eta haintzinean Joritz Argizabalaga, beraz lauak 18 urte dituzte, eta kasik denak juniorretan edo arteko mailan nahi dira, salbu Gion Bekaz, bera lehen mailan Olivier Laberdezk ezagunarekin. Bai, ezagunar izan dena.
Hala, eta ikusten duzuen lehen pilotakada horietan, frango fitedo egiten da, eta beste da, ez duela deus ikustekorik eskuskarekin, eta pilota ere frango fitedo egiten dela, beraz... Handat dira handiko modalitate bat da hori baixo. Hala, eta lehen gauza eskuskarekin episkat konparatuz, bi bazterreko beharriak eskun eta ezkerreko karatu horiek onak direla. Hori da, trinketea barkatu piskat aldatzen da, ezan duzun bezala, bi beharriak onak dira, ikusten alduzu ere lehen sarea idekia dela, eta xilorik ez dela. Hala, xiloa tapatua da. Trinketa piskat diferentea da, eta gibelian ere... Gibelian taulorik ez da bakatu, eta xakea ikusten duzun bezala hor, ezkerretik eskuinera xakatzen da. Eta xaria ere aipatu duzu ustean, xarian zuzenki sartzen bali da, pilota? Falta da. Falta da, hori despertintasuna beste modalitateekin. Hiru modalitate gira araboriekin, lajuzko pala eta balina. Beraz, ikusten duzu lehen pilotakadak, ezan behar da, ez dela lehen partida, pantzaik ez, eta hor dia heldua gira final erdietarat. Hori da, aste bat uste dut ari direla. Hala, elgarrekin izan dira denak multxo bat izan da, multxo bat bakarrik. Eta bosteko multxo bat. Hamak pilotariak bost ekipetan nahasiak izan direnak. Hori da. Eta bost ekipa horiek bat bestiaren kontra izan dira astean zehar. Hori da, eta hori lehen erdi final hori, bigarrenak hirugarrenen kontra ituzue. Hau dugu. Bai. Bigarrena zenta selkatuak dira, beraz, hori zerraiten ginuena Joriz Arisa Balaga eta Guillaume Bekaz. Bigarren selkatu dira momentuan. Eta ubelez, beraz, Luka Perera eta Steven Martins, horiek hirugarren dira. Beraz, aldi honetan bat bestiaren kontra hariko dira. Joaneko partidan, muntxoko partidan, badakizu zer egin zuten bat bestiaren kontra? Guillaume Bekaz eta Joriz Arisa Balagak irabazi zuten. Egia ezan emaitza antzidut, baina uste dut aski egeski irabazi zutela. Beraz, normalki favorito ikusten ditut nik, beden. Ikusiko dugu horietik. Ikusiko sorpresoak zen den edo. Gauza bereziari kondatzeko manera, zenta normalki uste dut txapelketetan eta ora, elizirezte berrogoi punduri. Hori da. Eta hor, desberdina da? Multxoko partietan, ogoi punduko bi mantxetan aiziren, eta berdinketa bat baldin bazen ere, bi mantxetan gelditzen zen. Ejan nahi baitu, emaitzaren arabera egin dela sailkapena, baina noh finalertietako berrogei puntura aiko da. Gauza kondatzeko tradizionalago batean helugira berez. Hori da, pixkat aldatu nahi dute. Nahi izan dute multxoko partietan, behiz kondatzeko gauza normalarekin segitu dute. Hala, eta ubelak edo horiak deituko ditugu, ez nahasteko, zukerren duzun bezala arrasusenki. Eta horiak beraz aintzinean, beraz Joriz Arisa Balaga eta Guillaume Bekaz, beraz bost eta biga irabazten dute. Eta berriz abiatzen da sakatzerat, beraz aipatu duzun bezala ezkerretik. Eskuinera da. Ezkerreko marra hortaik beti pumpea egin behar du horko ezkerreko aldean. Eta eskuineko alderat pumpatu behar du beren pilotak. Bestenaz ezkerrera botatzen badu, falta erdik ondatu da, beste sake bat ukaen du. Eta gero bi aldiz ezkerrera botatzen badu, falta pundua beste ekiparen dako. Ikusten aldugu ere sakea bostetik seiera, bostetik sakatzen dutela eta seia depasatu behar dutela, beste naz falta. Hori ere, desberdina eta partikulara bat. Esuskari konparatuz beden. Ezkerraikin, euski ez du, pilota honeratu balizan eta falta egin du. Ikusten da, jokoa bizia dela eta hainitz ere mujuarekin ari dira, mujuekin, ezkerrekoa bai eskuarekin. Hori da, bai, helburua muju guztien unkitzea da, lehenik aujelareari pilota kentzeko, eta efektu hainitz hartzen dolako ere, beraz, horregatik ikusten zu muju guztiak unkitzea ditu.
Eta eskapatzen ari, Joritz eta Guillaume, bostetan bali maziren, beste 2 pundu berri egin duzte, eta ikusten zuen bezala, jokoa frango bizia da, eta punduak ere lehokatzen dira frango fite. Zazpita biga, liuntan Joritzek ez du eman alizan airetik pilota hori, eta beraz, 3. pundua egiten dute Luka eta Steven Martinez. Jamera, xapelketa hau ere kokatzen dela Urruñako pestetan, zenta Urruñako pestak... Larun batean hasten dira. Hala. Finala pesta denboretan izan da. Zentsa honeatu du ara. Horre ikusten duzu hainitz, itzualika zidila bere pilota. Eta 8. pundua beraz hurientzat. Gazte horiek, zuk erran duzuna, badakigu ondoko hilabetean urrian izan dela munduko xapelketa, baina horiek ez dute oinu parte hartuko. Ez. Gazteago dira, eta... Horien helburua 2021 bateko 22 urte azpiko mundiala da. Nun gertatuko da hori? Ez dakigu haino, baina 2017an gu ginen, Gion Bekaz ere gibilean dena horiz gurekin zen, eta bere bigarren mundiala izan da bere helburua. Gazten mundiala, Hori da bai, 22 urte azpiko bakatu. Untsa salbatu du, saritik, berriz atakatzen du itzulian, eta aliuntaren mandu, gibereat pusatzen du pilota hoi, itzulian, uneatzen du, aigetik behar ez, eta bai, sarian sartu da zuzenki. Sartzen da zuzenki, eta falta, uski. Hola da, eta 10. pundua, ez palimana izoker, segitzen dute, beren bidea, frango erreski, momentuan hasi dute partida, eta aintzina hartu dute. Ikusten duzu horremeki. Aspiratio egin du, frango fite. Eta segitan helgu da. Jokoan zuzenean, horretan dazten dutzu behaz, zuzenki segitzen duzuela finala, xariko finala erdi hau, gazten artean, 17 urte artean duten gazteenkin. Urruñako trinketian gira hemen, eta lehen finala erdia duzue, eta beraz Joritz, Arritxabalaga eta Guillaume Bekaz frango ise irabazten dute ementoan, 10 eta 8, Luka Perra eta Steven Martinez kontra. 10. botia Joritzen zat, ementoan txusen, ez du eskuneko mukoak hausitu, bi eskuak behar dira, ikusten dira, ez dela aski eskuina eta saria pasten dute frango isi esku batetik besterat. Ezkerreko mojua du taula unkitzen dolarik, efektu bat hartzen du eta eskuinarekin ezin da eraman nahi bozu. Horregatik denak ezkerrekin nahitzea behartuak dira, eta hori da modalitate horren zailtasun bat niretzat beden. Aldeuntan eskuneko paretik, diren girarik zuzenean. Eta hartzean beste pundu bat egin dute gure pilotari gaztek, Joritz eta Guillaumek. Beraz, 12. pundu izan da, 12 eta 3, zuk erraiten zinina. 12 eta 4. Eta 4 barkatu. Zuk erraiten zinina, mementoan zure irabazleak frango intzinen dira eta untsa asia dira ez. Ikusten da, untsa ezagutzen duzula, zure pilotariak untsa ezagutzen dituzula. Edo zozoki errepikatzen dudala ere, behar ba. Gazte horiek ez dute biztan da eskuko minik, bada gauza berezirik, ahengurarik pilotan hartzean sarean. Beso, eskumutur eta espaldeko mina gehienetan bai. Gero...
Hor, frango goiz gira, sasuian, zenta usaian ez zizte hain goizikari, Ez, agogilian oino, sasoia urri sarrian. bukaeran hasten da, eta martxo apirilean bukatzen. Esan da, bakarrik ari dira trinketean, ez dira Hori da, kanpoan beraz, ari. neguan. Neguko sasoian dela. Neguko sasoia da, bai. Bai. Eta udan beste modalitaterik egiten dute, joko garbirik edo hola, Gehienak bai, Bai. egia ezan sarea eta joko garbia gestoren aldetik eta urbiltzen dira, diak. hainitz urbiltzen dira, eta horregatik gehienak sisteja joko garbian eta sarean nahi dira. Baina badira bakarrik sarean edo... Bai. Ba, dira. Hor, adibidez Steven Martins gibelean, eta beste hiruak bai sisteja nahi dira ere. Ados. Nungoa dira gazte horiek, beraz elkarte desberdinetakoak dira Hori da. aipatu dugu. Beraz, bai, pauetik bi heldu dira, Luka Pereja eta Guillaume Bekaz, hor kontrari direnak, eta Joritzak Izabalaga hemengoa da, urruñakoa, eta... No jantzi dut, hor? Antzi duzu Steven Martins. Parisetik heldu da, Parisetik heldu da, markatu. bai. Eta Parisen ere bada elkarte bat, ari dena, beraz, Elkarte bat sarean. bada, bai. Ados. Eta nola egiten Didier dute? Ladusek entrenatzen ditu, beraz, azkainetik heldu den norbait, eta ara han bizi da orain. Eta berak entrenatzen ditu, berak animatzen du hango elkartea. Elkartea. Hori da. Ez bada Ligue de France, Ile de France. Hori da. Gero uste dut bakarrik talde bat dela han, pilotari parri deitzen dena, eta hola buruz ez dakitzen bat diren, baina talde aski dinamikoa dela, Behar ez gazte da horiek- dizut bakarrik. Bai. Behar gazte horiek ere badutarik parada, bakantzetan edo edortzen dira eskualegirat, pixkat trebatzeko, Hori da. besteekin neurtzeko, Hori da. eta errant paisen. Badela aniz gauza, baina sarea eskualegian biztan dena, baina nu gutiago dela Parisen. Hale, helgiten berriz partida bat, hor, eskin motza ukandu eta maleruzki Joritzak ez du bildu ahal izan partida pilota hau. Ara, Beraz, pundu bat berendako, uste dut, lau bosgarrena berak ba? seigarrena, Seigarrena. 6 Sei eta hamabost. Hala, pausa bat egiten dute, pausak neurteak dira, badira arraudiak egiteko pausak. Normalki minutu bateko pausak dira, gero hor ez dakitean bero iten duenez gehiago aukaen duten, baina Usten egiten ginoena, ez dute sobra usaia hartaritzeko sarean, hori agorrilean, da. denbora bero hauekin, zenta urguñan ere, eskolegian eta bestetan bezala ere bero dugula egon. eta trinketan oino gehiago. Frango Kaskoarekin eta pizu da, bai, Horregatik. errazen duzu. Beaz ala, gure pilotariek biztan dena nahiako dutela zukraiten zinuena egun batez parte hartu munduko xapelketa horietan. Atzo izan da ere barradera bat bi ekipen artean. Egia Eta bai, bost ekipa zirela, eta bost Bost ekipa ekipa ziren, bai. bakarrik lau lehiatuko dira finalerdietan, beraz izanen da barradera bat, aipatzen ahalako zu pixkat nora izan den. bai beraz gero ikusiko ditugunak Txomintzazko, Azparneko eta Antion Videgen, bera urruñatik heldu dena. Kepa Bertier, urruñaja den aurrelari bat, eta Charles Tiagen kontra. Beraz, Charles eta Kepak dena galdu zuten multzoko partidetan, baina partida horrekin sorpresa bat gertatzen zen, baina ikusi dugu behogai oitalau galdu dutela, beraz, sailkapena errespetatua izan dela erten aldu. Euskara Garbian logika erraiten aldugu respetatua izan dela, eta laugarrenak Hori da, irabazi hori da. duena bosgarren kontra, beraz bosgarrena hortan gelitzen da xapelketa Kepa eta Charlentzat hor gelitu da, beraz bar da xapelketa horientzat, berentzat, eta Txomintzazko eta Antion Videgen instantian neurtuko dira partida untarik landa, Mathieu Bordatu hori beste... Borteiru. Banti Borteiru azpandara ere, Hori da. eta hariko dena aldiuntan tuan Regerratekin ikusko dugu berantago, beraz, partida untarik landa. Hale, berrez logiten ikusten duzu, apiadura emekian, eta marra jo egin du, beraz, biztan dena, falta dela pilota hau. Eta pundu berri bat gure Joritz eta Guillaumen alde. Ama zazpigarrena, holko zait, ama zazpigarrena. Ama zazpisai baiten. Hala, berriz abiatzen da botatzen bat. Eskuliko paretatik, itzulian biltzen du eskuliko muruarekin. Gibelerat, pilota edera atakatzeko, zer eginen du, ezkerreko paretaekin. Pilota edera ditu hainu
Guillaumek. Ez du bildu ahal izan. Simpleki, aurrelaria pasatzen du dituen pilota guzien gainean, eta ikusten dugu pagatzen duela, 18-6 iten duelako, beraz. Deskarta hondia eta Ba, partidan hasten ere da- ikusten dugu opondoaren zehar bestek badutela murua eta menperatzen bai. dutela beren partida hau. Talde bat defentsan bada, eta argiki ikusten da. Botier egiten alda usuago egiten dutela eskuniko paretatik, ala ez baita ezpada. Ba, hobeda unkitzea, aireak entzeko, simpleki, eta egebota unkitzen dolarik, gehienetan gaiztoa delako, eta horregatik hori sekatzen dute seian pareta unkitzea, eta gero egebot zikin bat ertean, zikin bat ateratzeko. Ale, hemetzigarren botea. Guillaumek, simpleki, gure taktika segitzen du. Ale, pilota eder bat oino. Zulian alduen bezala. Eta ez pixkat geizki lekuan zen egeran afrango berant joan da ezkerretik hartu du, baina etzen gestua ez du luzatu nahi zuen bezala, eta hogoi garen pundua egiten du partida erditan gira deia. Deia, fite pasu Eneko da. fite pasatzen da, zuk egiten duzula, hola. Hori da. Pusu punduak usu hola laburrak dira, alere, pentsu dut. Dependitzen du. Dependitzen du. Ba, egia ezan, Hor frango motza dira, alere, aliontan, ikusten dugunean. gero zentzu batera joiten da Bai. bakarrik hor partida egiarteko, kusiko ondoko partidanean luzeagoak zain diren. Horregatik mantxetan aitzea ere talde batzuentzat abantail batzen, baina Hala. ikusten dugu. Bai. Zuk egan duzu gauza kanbiatu dutela multsuko partidetan bi mantxetan ari diziren, Hori da. bergoietan, zuk zer diozu hortak zer duzu nahiago zuk egiten zinuna, behar bi mantxetan arituz, gehiago lehena galtzen bali maduzu, berriz erotik abiatzen zira, eta gehiago kuraia maiten dutzu berriz hasteko, zer diozu bietarik bat... Dependitzen du noren kontra iriziren, baina azkarrago balden talde baten kontra ibazira nik nahiago dut mantxetan aritu. Bate basten aldiogulako beden, baina gero dependitzen du. Bestearen arabera abantail bat edo desabantail bat izaten alda beraz. Horre, joritzak pundu polita ikusi dugu, bizi aldura fite igorri du pilota eta biziki fite joan da ezkerreko paretari buruz eta pilota lehertu da pik delako hortan eta male guzki Mikak ezin du bildu ahal izan pilota hau eta beste puntu bat egin du, segidan beste bote bat sartzen du, hogeita bietan gira, hogeita bi eta zazpi. Sareari buruz behar bi hitz gauza berezia da, bakotxak baduzue beren zuen sarea, bakotxak atxiketzen du, ala elkartean bat dituzue zomeiz eta elgar pasatzen duzue, nola pasatzen da, bakotxak emaiten du bere Sarea moduan. gauza tresna aski pertsonal bat da, bakoitzak gura baugu edo gureak baitugu, egia ezan nik 3 edo 4 ditut, beti prest, egeski hausten direlako, eta ara. Gertatzen da haustea hola bai, pilotan arituz. Egurra haustea bai, edo Pilotak jo egiten duanik egurra. Adibidez bai, edo ara, eta gero soka ere, baginan duzun soka nahi bozu, sobera egiten delarik, sobera aritzen delarik soka horrekin. Sobera egiten da eta pilota sare bajenan atxikitzen da, beraz, noiztenka aldatu behar da eta behi sarea preparatu behar da. Bakarrik kambiatzen da zu, hariak kambiatzen Haria da bai, zu, hori da. eta egurra kambiatu gabe, hori gertatzen da. Egurra kambiatu gabe, hausten ez bada. Egurra, ze mota da? Egan ez dakit bat, Zurezko egan ezagun. Hala. Zala, beste pausa bat egiten dute gure pilotari gaztek, bigarren pausa espalimaniz oker, eta hogeita biga eta 8 gira, beraz, mementoan sentzu bakarrerat joiten da pilota partida hau, mementoan. Merten duzun bezala bai, ikusten dugu
bi urdinek edo bi ubelek ez dutela lortzen bat ere, eta joritz egiten duela jokoa, eta bekazek gibelean tranquilki behiz erramiten duela. Biek ikusi duzun bezala, eskuinean izkin motza sekatzen dute, abiadura hartzen duela konkitzean, eta egia ezan beste aujilariak otoitziten du, eskuinera badoa fite eta otoitziten du onkitzen delarik, ongi ahapatzen delarik izkin motza gehienetan punto da, beraz. Eta Domaia zen eta Domaia, bai. Luka Perraren etzen pilota ingo gain, zinortan zen, etzen urgutik, atik, xantzez delarik alde eta denako kontra dituzu, eta beraz marra gainean joan da, eta erten izudana. ezin du bilu alizan. Hale, aldiuntan ubelentzat izanen da puntu hau, berriz helu diren partiderat, eta ikusten dugu hor, buaka ari dela Luka Perra, beraz ez dakit buruan deia galtzare direnez, baina hasteko ikustiz bere burua hala pentsa diteke. Nahiko zake gaiztoa. Untxasko botatu zuen, azuk gaiten zinuen eskurreko paitatik. Paretat, unki zola eta gero ege botean ere abiadura gehiago hartzen du, beraz, sake bikaina. Bizpailaren botu edu, sortzi puntuetarik, ustean esartu dugu, ikusten duzu emeki, pilota eta txaitzuliz, eta izin du bilu alizan Maleruski Gion Bekazek. Ara pareta unkitzen nolarik istantean bezala, aujilariak hartzen du gehienetan, pumpe handiak iten dituelako, eta gainera trinkete horietan, nahiko abiadura uniko trinketak direlako. Eskuskan bezala pixkat. Aujilariak pareta handiak hartzen ditu, eta sakean egiten zute, eta atzelariak egebotak. Piskat, sarria ikusten baitugu eguna, ipatzen alkuzu, piskat, urteko sasoinan nola pasatzen den, noiz hasten zizten trebatzen, txapelketak noiz diren, eskualerikoa, frantziakoa, eta gehienetan uda bukaeran hasten ditugu entrenamenduak, gero sasoia urri bukaeran edo urri erdian hasten dira, ligako txapelketa abendua arte, eta gero urtahiletik martxo apirila arte, frantziako txapelketa dugu, apirila arte finalean direnen zat, besteraz goizago gelitzen alda. Gazte horiek ez dira bakarrik xarearekin ari trebatzen, baina prestakuntza fisikoa ere soraz egiten dutela, adinortan 17 urte tarik goiti, biztana horiek oberentarik dira, beraz biztana fisikoa ere importanta dela mailortan. Hori bai, sur modalitate guzietan bezala eta kirol guzietan bezala, beraz. Preparakuntza orokorra da. Akit pauen CER talde bat dela eta entrenamendu fisikoak antolatzen dituztela. Beraz, Luka Perra eta Gion Bekazek horiek sigur bi edo hiru entrenamendu fisiko dituztela astean zehar. Bizpa hirua fisikoa dira. Hale, hoita sortzi eta entzina segitzen dute Joritz eta Guillaumek. Hoita sortzi eta behatzi hor, frango, zorrotza da, maitza? Ja, zorrotza, Ujoinako, bestendako aritu nahi dutela, uste dut. Lukaren defentsa edera, hor pilota gaiztoa zelako ezkerrean gainera. Ez, aldiuntan ez du bila izan. Ezkerretik falta egin du. Eta sortzigaren pundua izanen da Luka Perra eta Steve Martinez. Hamargarren abakatu. Hamar eta hogeita sortzi. Beatzen hasegitan botatzerat. Ezkerreko paletatik, Zulian, honeratzen du, muguekin. Zulian, ezkerraz, honik ere ezkerraz aldiuntan. Itzuliz, ezkin motza, eta ez, zuzenki jo du. Zuzenki joan da sarerat eta zuk erraiten zinuena. Falta da, beraz. Goita bederatzigarren pundua horientzat. Ikusten duzu hor. Eta segidan sartu da.
Ara ikusten dugu Gion Bekazek Luka Perera beste aurrelaria ongi saiesten duela. Ara Etxusia hori, pilota zailekin gelditzen da bakarrik beraz. Ara tranquilki heldu dira 30 puntuka. 30, zukerantzun zen. Zogei puntu, aski zorrotza da. Uste dut nervioekin ari direla gure ubela. Enuen bate Falta ezagutzen... frango iten dituztelako. Enuen bate ezagutzen trinketa, eta jamer da badera hainiz trinket urruñan, eta hau zinez trinket polita da, eta berritxua ere ez, ezagutzen zuz, izan zira da... Ni ekipitatik hemen ari naiz, da taula trinketea sarean hemen bakarikari gileako, dongein trinketean ezin delako adibidez gibeleko taula kendu. Eta trinketza horietan ezin da. Beraz, ekipitatik ni hemen ari naiz, beraz, aski ongi ezagutzen dut orain, Eta hor, sarearen zat, ez da biziki sobera fiteari, eta ikusten dugu zola frango leuna dela, eta ze horrek ere abiadura emaiten du pilotari. Egia, bero, jokalarien arabera, batzuek nahiago dute, nik adibidez nahiago dut, nik nahiago ditut olako trinketeak bakatu. Biziak. Nahiko biziak, ni aizpean trinketean entrenatzen naizelako, eta han ikasi dudalako, beraz, horreko trinkete horretan usatua naiz, beraz. Txapelketa hau antolatzeko, nokautatu ditu ekipak eta nola eginda autua gazten artean, eta zentara... Hemengo Jean-Louis Perruk eta Salvat du Perruk egin dituzte ekipak, beraz adinaren arabera egin dituzte. Eta hor, urrengo partidan ikusiko dugu zahena gazteenarekin ari dela. Nahasi dituzte, hola biskata bai. Uste dut bai, hola nahasi dituztela. Gero bost talde horietan bi frango ateratzen dira, lehen eta bigarrena, eta ustez hori izan dugu finala deia ongi hasten da bigarrenen dako, Gion Bekaz eta Jorritza Agizabalaga direnak, eta ikusiko urrengo partidan behar sorpresa bat izan dela, baina normalki. Ezin du bilu izan piruta hau, beraz, 32 garren pundua izanen da, 32 eta 12 Agizabalaga eta Bekazentzat joan dira, emeki, beren bidea segitzen dute, momentuan ez da sorpresadik iduriz agertzen, eta abiatzen dira emeki berrogoi buruz. Aldiuntan abiatzen da berriz Agizabalaga botatzerat. Ezkerreko paletatik, antzinekoak biltzen du aldiuntan, itzulian biltzen du, ez du bilo izan. Eta bazuk erraiten zinuen, importanta da, aintzinaren gaineko aldetik pasatzea. Hori modalitate guzietan hori beste aurrelaria saiestu behar dela pentsatzen dut. Baina sarean abiadura handiko modalitatea denez, oino gehiago. Gehiago ikusten da, zuk erraiten duzu. Ez falta da. 14 pundua, 14 eta 32. Kanal duden guai sortzen nahi balima zirezte horreiteraziko dautzu eta zuzenean girena hemen Urruñako trinketatik, iturbide trinketuntan ikusten dugula, beraz, bisare partida ikusiko ditugu gaur lehena dugu. Eta ondotik beste bat izanen da, beraz, gazten artean, 17 eta 20 urte dutenen artean. Bi final erdi ikusiko ditugu, eta beraz, ondokoa izanen da Mati Borteiru eta Toan Regerariko direnak Txomintzasko eta Antion bide genen kontra. Baina artean, hemen ditugu Agizabalaga eta Gion Bekaz frango aintzinean direnak momentuan. 22 eta 15 irabazten dute Luka Perera eta Steve Martinsen kontra. Hor Lukak beste sake bat sartzen du, beraz domaia da ongi sakatzen duelako partia hastapenetik. Osten erraiten ginen, ez du
Handanat sartzen du, aleri, 15 puntu egin dituzte bakarrik, baina 16, baina untxasko botatzen du egin. Bere 3 edo 4 sakea duela deia, beraz. Gero ikusten dugu jokoan bestek ongi saiesten dutela eta zaila dela beretzat. Epailea ez da, usu ikusten, baina erraiten alutzugu, bai hor dela, epailea bez. Trinket barnean da. Hori da, Gibeleko paretaren kontra horregatik ez dugu. Ikusten duz hori beti agont ezkerda xoko hortan egoiten da, zenta hor pilota gutiago da, Eneko jaipatzen zuena, hainiz joko egiten da eskoineko paretatik. Beraz, epailea bai hor da, eta atxikitzen du begia ontsa, baina ezkerreko paretan da ikusi alduzue, pixka bat pasatzean. Epailea ezagutzen duzu, bihitz... Bera bate. Hoita hamalau, berriz hartzen du botia Jouritzek. Goita 14 eta 16 egiten du. 6 puntu heltzeko berrogoietara eta Jouritzen zata. Hainiz joko, hainitz ezkerretik ere hartzen da, hasten nahi patu dugu. Hori da, beste auxilaria saiesteko, hori da manera egesena, egia egiteko. Ale, 16. Bensi dute ari dira hurbiltzen erdietarik, 17 behituzte aliuntan, 17 eta 14. Ostian, hamarrez petik bali maziren, bensi dute aleri, erdiat buruz egitea bai. 17 garen puntua dute beraz. Ale, airetik, Perreraka, aliuntan lidela eta meten du. Behiz ere izkin bat askatzen zuen. Jouritzen. Ertzen da, bina iten alo, usten dako, alduen bezala bekazaka. Zentzen da pilota, pilota edera. Beti bizi da, puntu pulit bat hor. Azkenean. Gibeleko hor da, segitzen du ontsa, eta bai, sartzen da, eta ez du bildu alizan, puntu pulit bat ikusi duguna, beti oino hurien alde, zogoita 15 garen puntua izanen da. Piloten aldetik hitz bat, pilotak ere desberdina dira, pentso dut, eta kanbiatzen dituzte batzuk partida denboan motelagoak nahi baina magotuzte edo biziagoak piloten aldetik bihitz. Dena ezan duzu, deia pilota desberdinak badira, ez da palan bezala adibidez. Eskuskaren antzadu horren aldetik, ezan nahi baitu pilota edozein momentutan aldatzen aldela, eta motelago bat edo biziago bat hartzen alda bakoitzaren jokoaren arabera. Hor pilota hori ikusten duguna, zuetako frango bizia da, moteletarik da, biziago biziena da. Nik pilota hori nahiko biziatzen maiten du, gero bakit ere beroarekin gerozta biziagoak bilakatzen dira. Baina nahiko bizia dela pentsatzen dut bai. Hemezortzigaren puntua, edira erdietat hurbiltzen Luika Perra eta Steve Martins. Tibote zorrotza eskuineko paretatik, baina honeatzen du Bibeharriekin eta ez du segitu. Ez du segitu Martinsek bere burua hartzen du eskuen artean ikusten du zuen bezala, ez du bat ere segitu. Ez, errantaike janik piskatza. Utzia dutela partida hau abiatzerat eta hor... Iduridu bai piskatu utzi dutela. Ez du gehiago partida hontan. Hogeita zazpigaren botia arritxabalar gantzat. Eta sartzen da zuzenki beraz falta izan da. Hogeita zortzigaren puntu egiten dute beraz huriek. Hogeita zortzi eta zortzi. Zuzen dugu gure errezitzaileak segura segidan, zenta zortzi eta zortzi dira, eta ez goita mazazpi eta hemeretzi ikusten duzen bezala.
eskueneko paretatik ere haino, itzulian, unatzen du, bai, eta ez du uneatu izan aliontan. 19. pundua, 19 eta 28. Alea, bute zorrotza idaliko duenez, haino, Luka Perrerak. Bai, zuzena aukusten duzue. Hor bekazen pilota nahiko edeja, belagiarekin hor ezker, aurrelaria pasatzeko eta beste atzelaria ezkejarekin jokatzea behartzeko, beraz. Beharri horiek ez dira bakarrik, onak dira biztan da, jokatzen dira, ere beharri horiek baliatzen dira, zurretu duzu. Nahiko lan jerosa da, baina... Zenta falta ere ez da urgun hortik, Horregatik erten izut, falta guztu ondoan delako, baina holako zilo bat baderarik entxeiatzen alda. Ebe heldu dira gure pilotari gaztea Luka Perrera eta Steve Martins hogoi egiten du, hogoi eta hogoita emeritzi aldiz azken txantxoa dute Joritz Aritxabalagak eta Guillaume Bekazek. Hau, gaiten zimena, ezker botatzen du, beraz, hau, falta erdi da, hori da? Falta erdi hori da. Falta erdi, hala. Beste sake bat ukanen dut, abegiz ezkerera botatzen badu, falta. Falta. Lehen aldia da ikusten duguna hori, ez? Lehen aldia, bai. Eskuin alderatxo zen, kaso egiten du, ontsa botatzen du, itzulian, bai. Itzultzen da, biltzen du altzuen bezala, txasko atakatu du, bai. Nahiko gantxo edeja. Bai, txasko eman du pilota, bizikifitea abiatzen zen, eta 21. pundua egiten du. Luka Perrerak. Unatzen du ez du hona egiten. Gaineko sareat kokatu da pilota hau eta 22. pundua egiten dute. Gure gubelek, 22 eta 29. Zurian pilota bai, ez dara ertzen ez bildu aldo ere. Guillaume Bekazek zer eginen du. Kiberat, eti ezkerrarekin. Sartzen da Aritxabalaga. Ez du nahi zuena argi esten. Beti bizi da pilota, itzulian, segitzen du, untsa. Beti bizi da pilota, itzulian aldiuntan. Uneatzen du, ez eta sartzen da. Sartzen da pilota. Ez falta, aipatu dugu bezala, 23. pundua, egiten dituzte, ez da lego. Orain, piskat berantegi, ustez, baina hasi dira piskat kesatzen, ba. Beldurginen gibelago egonen zirela, binana. Aski ongi bukatzen dute, bai. Ustut beldu jarrekin hasi dutela partida hori, eta ikusi dela, simpliki. Aritxabalak bere gain hartzen du jokoa eta erraiten du aski zela guai partida untarik eta ala. Manerarekin bai. Hor bukatzen da gure pilotari gaztientzat partida pundu politak ikusi ditugu behinan sentsu berea eta bilatzen zen eta Joritz Aritxabalaga eta Guillaume Bekaz beraz irabazdun atera dira eta ukaen dute dretsua beraz zuk erraiten duzula finalian hartzeko urruñako pestetan heluen hortzegunean etzi hariko dira. Eta noren kontra hariko diren, galekiten dutzu, hariko dira, ondoko partidaren irabazlearen kontra, beraz, hor, lehoan ikusiko dugu beste final erdia, beraz, hor hariko dira Mati Borteiru eta Tom Regerat, hariko dira Txomintzazko eta Antxon Videoen kontra. Beraz, pilotariek edaten dute trago bat, beraz, guk ere holako zerbait egiten dugun eta pausoinu bat hartuko dugun, beraz, regian entzunten balime gaituzu, guk ere hartuko dugu piskatatxa eta dinen gira istantean bigarren final erdiaren segitzerat. Intxausetako solasaldiak 2019, urte guziz bezala agorrileko azken ostiralez. Aurtengo gaia, eraiki gaur, hautetxi hautatua izan bihar.
Parte hartzailean artean, Frantziako ministro, Euskal Elkargoko hautetsi, elkarteetako ordezkari. Etxe bizitza gaiaz interesatuak diren herritar guziak ere ongi etorriak izanen dira. Intxausetako solasaldietan agorrilaren 30ean ostiralez, Bunuzen. Asunak, 19. topaketa biologikoak izanen dira Lekornen, Garoan, irailaren 8 igandearekin. Egitarauan, merkatu biologikoa, main ingurua laborantza eta klimari buruz, infomainak, tailerak, erakuspenak, tokiko bio-baskaria, musika eta ostatua. Euskal Herria ez da galdua!